Hauxe da gure hasiera, hemen gauden toki hau. Nik daukaten oroitzapenak dira 1982 urtekoak. Futbolean ez zegoen ezer antolaturik, gauza gutxi. Arropa ere guk lortu behar genuen, patrozinadoriak gu bilatu behar genitun. Zelaiare ez ziguten uzten. Zailtasunak eta genitun, baina guk orain ikuste gehiago ematen genula. Garaipenak lortu genitun, da, bueno, pixkanaka, gauza lortzen juen ginean, ez? Baina guk irabazten genulako. Nik uste garai hartan ez ginela kostiente, ze zailtasun genitun, eta guk jokatu nahi genuen, jokatu, jolastu, ondo pasa. Beraiek ireki zigutela guri bidea, ni gogoratzen naiz hasi nintzanean, zenbat jende egiten zuen lan hemen, eta bueno, gauzek asko aldatu dira, ez? Egia da gu orain egoera hobeago batean gaudela, profesionaltasun bide horretan, baina urte askotan zehar jende asko egon dela hemen lanean profesionaltasun puntu hori eduki gabe. Eskerrak eman aurretikan egon diren jokalari guztiei, entrenatzaile guztiei, apostua egin eta sinisteagatik. 16 urterekin Realera iritsi nintzanen, galdetzen ziaten zein zen nire ametsa edo nire helburua Realarekin, titulu bat irabaztea, ez? Behin lortuta, ikusten duzu aurretik egindako lan guztia merezi duela. Gure kasuan, Realan kasuan, esperoetan gauza gertatu zen aurrek urtean izan zela Erreginan kopa irabaztea, eta horrek egia esan buelta erdi bat eman dio, ez, Realari. Granadan disfrutatu ahal izatea, area juntzan jende guztiarekin hori izan zen politena, ez, ni gatzen naiz hango ospakizunarekin, area bildu zen jende guztiarekin, eta gero hone iristean harrera egin zegoen jende guzti horrekin. Urrezko Damborraia Gazteak taldearen zan ikuste Gipuzkoa mailan eduki dezakezun saririk politena. Ez genuen espero eta poz handiz jaso genuen aldagelan, egia da nabaritzen dela jendeak baloratzen duela eginikoa eta hori da gehien betetzen gaituena. Talde bezala eskertu Donostia hiriari saridunak izateagatik, azkenen pribilegio bat delako sari hau irabaztea eta benetan bihotzez mila esker. Kaixo neskak. Hemendik gizonezko lehen taldetik zoriondu nahi zaituztegu egin duzuen guztiagatik eta guretzat ohore bat da Realeko ordezkari batek Urrezko Danbora jasotzea. Guretzat guztiontzat eredu bikaina zeate eta azkenean merezi zenuten hainbeste lana egin ondoren holako sari potente bat jasotzea. Hemendik zorionak eta aupa neskak. Aupa. Me apunté a un equipo que había de chicas de hockey más o menos en el año 69 o así, y aquí sigo. Un grupo de jugadoras nos dedicamos, aparte de jugar, a hacer promoción del hockey. Mari Santo Tomas Lizeoan agertzen zen, eguerdiro, bere makilekin eta hockeya entrenatzen. Fueron ya incorporándose jugadoras de diferentes ikastolas y colegios. Seguimos en la División de Honor y hemos mantenido todos estos años con muchos triunfos, campeonatos de ligas, de copas, hasta este subcampeonato de Europa que en un principio era impensable. Europako txapelketa batean hain urrun isteak eta finalera heltzeak beste ametsu bat bezala bizi genuen, ez? Horrek bai eragin duela komunikabideetan gehiago ateratzea, jendeak hokeiaz gehiago jakitea eta horrek bai ere bultzatu duela ume gehiago apuntatzea. Hoy en día Donosti es un referente del hockey femenino. Profesionaltasunera bihurtu baino lehenago gauza asko daude hobetzeko. El tema del campo es imprescindible, porque estamos diciendo a jugadoras que no pueden jugar a hockey porque no tenemos espacio donde jugar. Bigarren zelaia da, hokeiantzat uste izango dela inflexio puntu bat oso garrantzitsu bat. Gustatuko litzaigukena da inorrez gelditzea hokeitik kanpo, ez? Horrelako premioak jasotzea guretzako izugarria da. Kriston horea, azkenean Donostiako sari potentenetako bat da. Que ese tambor de oro es de todas las jugadoras de las diferentes generaciones que desde que se creó el hockey en Donosti han pasado y han mantenido la Real Sociedad. Zati txiki bat bakoitzat banatu. Milaka esker ematen dizkiot Donostiako hiriari, danbor hau guri emateko eta esperientzia hau bizitzeko egun zoragarri honetan.
Hoy es un día histórico, un gran día, un feliz día para la Real. Las chicas habéis hecho historia. Es el mejor premio que la Real podía recibir y os queremos agradecer a todas las mujeres que durante estos años habéis estado en el deporte femenino de la Real. Eskerrik asko.